Ala, venga. Alegria. Okurrutzen bazaizu nola azaldu gauza hauek modu divertigarriago batean esango didazu, baina eski ez dakit. Ez da posible ez. Olako gauza zakarrak. Kultura general, pentsatzen dela ingenieri batentzat. Erdieroale egitura. Goratzen duzu NPN transistorea. NPN, hiru harriko eskorror, eta hor gertatzen ziren gauzatxoak, egitura bezala nahiko simplea. Hau pixkate xelebreago. Begira. A ber. P harriko eskor bat. P. Hemen, sartu behar diogu, N. Eta gutxi dopatuta. Hemen azpian, beste N bat, baina ez goraino, ez fonutzaino, baizik eta honutzaino edo. Horrelaxe. N eta hau dopatuago. Osa, NPN berritze, struktura NPN, beste transistori horren antzera. Bestea zegoen hemen, P txikia eta N handia dopatuta. Alde hortatik hor duen. Venga. Beste hau, elektrodotxo bat jarri behar diogu konektatzeko den muturrera. Hemen azpian, S izan behar dugu, baina konektatu behar diogu bi materialeta. Honi eta honi. Honi eta honi, biek konektatuta, eta iguale argiago ikusteko konexioak horrelaxe jarri behar ditugu. Osea, elektrodo hau, S muturra konektatuta bietara. Honi eta honi, biei. Eta bain gauzak aztertzeko lurrera jarriko dugu, bale? Lurrera jarri behar dugu. Gauzak erraxago ulertzeko. Eta G fatal zaigu. G ikusi duzu eredutan, intensitaterik ez dagoela. Ez dago konektatuta. Eta horrelaxe, G muturra ez dago konektatuta. Hemen jarri behar dugu, lehen da bizi, isolatzaile bat. Isolatzaile bat, ez duela dutzen pasatzen intensitatea, tensia bai, utzi behar digu jartzen hemen. Eta hemen elektrodo bat, G muturrentzat. Osa, tensio bat jartzea uzten digu, baina intensitatea ez den jut pasartu behar, hor isolatuta dagoelako. MOSFET transistoriaren erdierole egitura hausi izango zen. Orduan, aztertu dezagun zergatik dagoen moztuta. Zergatik dagoen moztuta. VGS, txikia denean. VGS txikia denean, zergatik dagoen moztuta. Eta jartzen baldin badegu, hemen D mutur horretan jartzen baldin badegu, tensioak, altuagoak edo bajuagoak, zergatik ez duen gidaten. Aztertu ez hau. Zan dugu bezala hemen 0 voltio, hemen 0 voltio, bai? VGS 0 voltio izateko adibidez. Osa, denak lurrera. Begira, lurrera, hau, 0 voltiotan hau ere bai. Eta D, bagabitza tensioa igotzen. VD igotzen, ia pasatzen den korrontea mendik. Begira, hau 0 voltiotan aditugu, eta N, harriko eskorra honetan, tensio positiboa gabitza jartzen. Osa, PN juntura bat, inbertsoan. PN juntura bat da diodo bat. Ipurdia, muturra. Anodo, katodo. Inbertsoan gabiltza polarizatzen. Horren hemen sortu behar zaigu kargarik gabeko gune hori, horrelaxeko eremu batekin, berdintzen duela tensio hori, PN juntura bat inbertsoan daukagu. D, eta honi gorputza esaten zaio. PN juntura bat inbertsoan, PN juntura inbertsoan. Beraz, intensitatea ezin da pasatu, inbertsoan dagolako. PN juntura inbertsoan, hori, D eta gorputza esan zaio, ingelesez body edo gorputza. Bertsoan, D eta body artean inbertsoan dagolako. Horregatik dago moztuta. Hemen ez badugu zer ez egiten, hemen ez badugu zer ez egiten, tal. Goazen orain, zerbait egitea hemen, goazen orain betikoa, hasi egiten zen hemen tensioa sartzen.
Marraztu behar dut, estruktura berdina, N plus, elektrodoa. B muturra goikoa, hemen S, lurrera. Isolatzailea. Elektrodoa eta G muturra. Horein hau, hasi geha VGS, hasi bergea igotzen, taka, eta VGS, VTH baino txikiago baldin bada, ez da pasatu ere ere. Baina, hau egiten badugu, pasatzen bagia muga batetik, threshold batetik, gogoratzen duzu, ez duzu gogoratu behar. PN junturak ikasterakoan, bazegoen, artezlea ikasi genuenean, bazegoen eremu elektriko maksimo bat zirizarena, horti pasatzen ginenean, kristalaren junturak, loturak apurtzen hasten zirela. Pues, hoixe bera gertatu behar da, horrelaxeko leku txiki horretan, tensio handitzen badegu hortik gora, VGS handiago egiten badegu, ez da hemen 0 voltio, hemen VG, bagabiltza handitzen, VTH baino handiagoa egiten, eragin behar dute, tensio honek, hemen sortzen den eremu elektrikoa, eragin behar du, kristalontako loturak apurtzea eta elektroiak askatzea. Orden, elektroiak askatzen dira, baina 0 voltio, tensio hori, hor daukagun eremu elektrikoak, erakarri behar ditu, askatu dituen elektroiak erakarri behar ditu onutza. Elektroiak askatu eta erakarri, gertatu behar da, hau gertatzen denean. VGS, elektroiak askatu eta erakarri. Hoi da gertatu behar dena. Eta erakarri. Orden, elektroi hori hemen dago, beste hori bai. Bai, ez? Eta begira zer sortu dan? Elektroi guzti horiek bihurtu dute. Material hau, hemen horren beste elektroi daude, funtzionatu behar duela, N material bat izango baliz bezala. N dopatutako materialak bezala. Hemen txe, kanal bat sortzen zaigu. Kanal bat. D eta S hartan, kanala sortzen da. Kanal bat sortzen zaigu, D eta S artean. Hemen, intensitateak ez dauka pasabiderik. PN juntura horien pertsona dauka. Ez dira pasatu D-tik S-era da larrura. Baina orain, G honek erakarritu elektropila hori eta bihurtu du material hau N material batean. Eta begira, N. Osa, konektatu ditu bi muturrak. Konektatu ditu. Kanala sortzen da. D eta S artean. Zergatik sortzen da kanala? G muturran, threshold tensio hori altuago den tensio bat sartzen dugunean, kristalaren loturetatik elektroiak ateratzen dira eta pilatzen dira hemen. D eta S artean, N kanal bat sortuz. Hasi gaitezen orain, ikusten zer gertatzen den hemen tensioa handitzen badegu. VD pixkatxo bat handitzen badegu. Pixkatxo bat, hasi bergean pixkatxo bat handitzen. Pixkatxo bat, venga, hasi bergean VD. Hau, jarri dugu hemen tensio bat, kanala sortutain, azte magia mendi, tensio bat jartzen, jode, elektroiak badukate orain bidea hemen dikonutza basatzeko. Material berdina daukate, hemen ez dago PN junturarekin pertsoan ez ezer, ez baizik eta N motatako material bat bere resistentziarekin barruan. Bauka, bere resistentzia, baina RDS izan behar dugu. VD azten bagia honditzen, ID azten da pasatzen. Pixkatxo bat, Pixkatxo bat. Eta hemen gaude, gune omikoan. Zeren VD pixkatxo bat honditu dugu bakarrik, Bale, gune omikoan gaude. Gune omikoan. Gabitza. Eta bertan, ikusi duzuen bezala, posible da
kalkulatzea erresistentzia hau, kanala horren erresistentzia. Zala R. RDS, esan dizuet zala formula hau, ereduan jarri dizuet, baina zehatzago da kanal honen erresistentzia, hemen txedukon kanal honen erresistentzia, izan behar da berdin, bat zatika, oza, transistoren parametro hori, lotzen dizkigula unitateak eta bar, eta VTH-tik pasatzen garen tensioarekin. Lotuta VGS-eken VTH. Hori izan kanalaren erresistentzia. Nik esan dizuet RDS hau zala, baina zehatzago ikusten duzu hemen benetazko erresistentzia totala D eta S artean izan behar direla. Kanalekoa gehi elektriak ere hemendik pasatzen dira. Osea, zati hortako RD erresistentzia, erdiorale horrena, harritu ginela ere bai kalkulatzen, gehi RS. Gogoratzen baduzue, gauzak oso dopatuta daudenean, resistentzia oso txikia da konpartuta honekin. Beraz, RDS totala zehatzago ikusita da zati honena gehi formula honekin kalkulatzen duguna. Eta horrein ikusten duzu zuek esan dizudana ereduan hasigia VGS pikatxo bat igotzen. Osea, txikia eta resistentzia ondia. Osea, VGS gutxi pasatzen baldin badago hemetik kanala txikiago izan behar da. Tensio hau, onditzen joaten bagia, kanala joan behar da zabaltzen. Ikusten duzu orain zergatik, hau, zabalago baldin bada, erresistentzia txikiagoa. Hemen dago lotura beraien artean. Kanala txikiago baldin bada VGS hau, baina pixkata ondixo baldin bada, kanala txikiagoa, erresistentzia handiagoa, hemen ikusten da. Grafikatan egin ditugun VGS bat, bi eta hiru, pues izango zen. Bat, bi eta hiru. Ez ditu marraztuko, bale? Eta bizikoan bedarrena, gero hau bi eta zabalena bestea. Goazen orain, vale, hau, moztu ditugu, hemen hause egin dugu, eta hasigia VD handitzen, jarraitu dezagun orain, tensio handitzen. Jarraitu dezagun tensio handitzen. Osea, ireki behar dugu kanala, eta orain falta zaigu aztertzea, tensio hauek handitzen baldin baditugu gehiago. Grafikan eskubira mugitzea. Goazen. Ia. N minus, N plus, kontaktu osoa, T honetan, S muturra lurrera, isolatzailea, elektroboa, G muturra, jarraitu behar dugula kanal bat sortzen, eta hemen D. D muturra, jarraitu behar dugu kanal bat izaten, zabalago edo medarrago, horren arabera. Eta orain hasi behar gea, VD handixo egiten. VD handixo egin behar dut. Hemen badukagu kanala, hemen, horrexen, debagunago dela kanala. Orain, VD, eta hori dukatzeko bigezik jarriko dizkiot. VD handitu dut. Pues, bueno, hemen ikusten dugunaren arabera, kanala baldin badaukat irekita, VD handitzen badego, intensitatea handitu egin behar da. Bez? Bai, argi da. ID, pues, handitu behar da. Hau baino altuagoa. Hemen ikusten duten bezala. Baina, arazotxo bat izan behar dugu hemen. Begira, ID handitu da. Orain, ID gehiago dauka hemen. Hemen baino ID gehiago. Ikusi duzu hemen, honek
erresistentzia bat daukala. Hau. Hau da, erresistentzia bat daukagu. Badaukagu erresistentzia bat. Hor daukagu erresistentzia bat, hemen genuena. VD handitu dugu. Eta hori, ID handitu da. Erresistentzia batetik intensitatea handitzen bada, bertan erortzen den tensioa handitzen da. Tontakia bat, ez? Hemen daukagun erresistentzia, igual hemen jarri dut. Hemen daukagun erresistentzia, RCH, ID handitzen baldin badugu, hemengo tensioa, kanalaren tensioa, izan behar diot, handitu egin da, honen ondorioz. Hau ez da ez handitu ez RC, hau dago, honen menpe eta hau 5 da, baina handitu badego, hau handitu da. Bien. Horein ez dakit hemen marraztu, edo handixo egin behar dut orain kanala. Beha, kanala handi egin behar dut. Hemen isolatzailea. Hemen G. Hau da kanala, Eta orain daukagu hemen tensioa erortzen. Hemen daukagu VG. Handi agindugula, hemen VG. Elektro bat denez, tensio berdina leku utzitan. Begira, lurra, 0 voltio, hemen 0 voltio, hemen VS igual a 0 voltio. Orduan hemen daukagu VGS. VGS. Hau aldin bada VGS. 0, VGS. Dala, VTH baino altuagoa. VGS. VTH baino altuagoa. Begira hori. Hemen UGG. Eta hori, hemen erresistentzia bat daukagunez, tensio hau erosi zaigu. Kanalaren tensioa horrelaxe daukagu, horrelaxe VSTH. Osa, intensitatea pasatzerakoan, tensio daukagu resistentzia honetan. Hemen daukagu 0 voltio, baina orain hemen ez da 0 voltio. Da VCH, edo ID bider RCH. Kamo la leche. Osea, tensio altuago bat daukagu. Demagun, intensitate hori ez dela oso altua, eta hemen gutxi pixkatxo bat erortzen dela, baina hau ez da 0. Orduen, hemen daukagun tensio diferentzia hau sortzen duela kanal hau, horien hemen tensio diferentzia hau txikiago da. Tensio diferentzia hori txikiago da, eta hemen elektroi gutxiago pilatu behar zaizkigu, justu hemen. Hemen, asko, hor bezala, denak hemen hor laxe, baina intensitatea pasatzerakoan, hau igotzen da, eta hemen elektroi gutxiago izan behar ditugu, tensio hau igotzen delako. Orduan, kanala, izan behar da, pixkat medarrago hemen beti 0 daukagu, eta gero, tensio hau erotzen denez linealki, pues, kanala hau medartu behar zaigu hor laxe. Eta tensio diferentzia hau da, hemen, kanalarena. Tensio diferentzia hori. Hemen daukagun tensioa da kanalarena, orduen, hemen goian daukagun tensio diferentzia da hau. Hemen azpian hau, goian hau. VD, haunditzen badegu gehiago, hemen gehiago erori behar da, tensio diferentzia hau txikiago, kanalan gehiago, eta hau joan behar da medartzen. Horlaxe. Hau da, VD igotzen badegu. VD gabiltza, hemen baino zetxo bai gehiago igotzen. Osea, ireki dugu kanala. Kanala horretako erresistentzia bat. Hasi da intensitatea pasatzen. Intensitate gehiago sartzen baldin badugu, kanal hau hasten da medartzen. A ber. Osea, kanal hori hasten da medartzen. Gogoratzen baduzue,
kanalaren erresistenzia dago zabalera horren menpe. Horrela kalkulatzen genuen, baina orain VGS, ez daukagu VGS kanala guztian, VGS daukagu agerri hemen orain gutxio. Osea, tensio VGS orain kanal hortan, da bakarrik VGS hemen, murrizten hasi da hor. Orden, egoera berri honetan, batez besteko, benetazko VGS kanal guztian, VGS, batez bestekoa, media. Ez da izan behar hau. Guk dakiguna, guk jartzen ari garena. Ez, kanalan txikiago izan behar da. VGS batez besteko hori izan behar da. Pues tensio hau baldin bada kanalarena, honen batez bestekoa egiten badezu ikustezu hau lineala baldin bada, VGS izan behar da. Genuena hemen azpian daukaguna, VGS, ken VCH, hemen kanalaren tensioa, hemen 0, VCH zati bi. Hemen daukagun tensio batez bestekoa, tensio horren arabera, kanaleko tensio horren arabera. Eta zertarako ikusi dugu hau? Osa, intensitateak berak murrizten du hau, eta berak eragin behar du orain, kanalaren erresistentzia beste bat izatea. Kanalaren erresistentzia egoera berri honetan, ez da la perfektua, lauki perfektua, ez dugula kalkulatu behar horrela. Bueno, horrela kalkulatu behar dugu, baina hau, murriztu denez, erresistentzia orain, handiago izan behar da. Osa, hau murriztu egin zaigu, hau jarri behar dut. Erresistentzia orain da, bat zati, K, bider VGS izango balitz hau dena karratua VGS, baina murriztu egin denez VCH goian eta 0 hemen, orain daukagu, hau, VGS hemen, VGS ken VCH zati bi, ken VTH, eta hau dago ahonditzen. Nik hasieran esan dizuet. VD handiago egin behar dut, intensitate gehiago pasatzen da. Esan dizuet, RCH mantentzen da, zen RCH honen arabera dago. Baina VCH handitzen da, eta horren ondorioz ere bai, RCH ahonditzen da. Zer esan nahi du horrek? Grafikan VDS eskubira mugitzen garen bitartean, erresistentzia handiagoa da, malda joan behar da, txikitzen. Orduan hori matematikoki ikusteko, posible izango zen, kanalaren tensio hau, ez badigu hau zurik egiten, hemen erortzen diren tensioak, VCH esan dezakegu dela VD esantekoa. Osa, hau xe gabiltza ikusten. Ez, horrendik ez. Osa, posible izango zen, hau relazionatzea hortzi pasatzen zaien intensitatearekin. Pues bai. Ja, hau batera dugu, eta gure ohm zoragarriari esker, guk badakigu, pasatzen zen intensitatea, dala, ez barkatu. Kanaleko tensioa dala ere bai, pasatzen den intensitatea, bider RCH. Osa, badaukagu, RCH eta VCH lotzen dituguna, eta RCH eta ID lotzen digun ekuazioa. Beraz, bi gauza hauek kontuan hartuta, erlazionatu ditzakegu VDS eta ID. Osa, aritmetik hau ez digu egin behar, baina hemendik bakantzen badegu ID VCH arabera, atera bazaigu hauxe. Txuine, ID da berdin. K, zati bi. Bider bi aldiz VGS gen VTH. Bai. VTH. Ken VCH, kanala bider hau dena bider VCH. Osa ez ikaratu, Hom erabili dugu RCH resistentziak hemen kentzeko eta erlazionatzeko. V eta I, hoi da, helburua. Kanalaren tensioa eta ID.
Gauza guzti hauek kontuan hartuta. Medartzen delako, intensitatea pasatzerakoan. Erresistentzia handitzen da, eta berain arteko erlazioa ateratzeko. Eta esan ditzen bezala, kanalaren tensia, bi tensio horiek ez baitugu kontuan hartzen, hau da proportzionala VDS da. Eta irudikatzen badegu, hau, grafika honetan, gertatzen daukagu mendekotasun kuadratiko bat. VGS txikia baldin bada, hau hasten da erresistentzia baju batekin, eta tensioarekin hau hasten da erresistentzia hori handitzen, da hasten da horrelaxe forma horrekin. VGS handiago baldin bada, esan behar dugu, kanala handiagoa, erresistentzia txikiagoa, baina VDS handitu ala, erresistentzia handitzen jaten da. Eta forma kuadratikoa daukagu horrelaxe. Hau eriz marraztu itxun. Handitzen erresistentzia, handitzen, noraino? Infinitoraino? Posible izango zen erresistentzia hori infinito izatea? Erresistentzia hori infinito izatea, hau da malda hor zero izatea. Izango zen, posible da? Erresistentzia hau RCH infinito hemen? Gertatu daiteke? Bueno, sartu dezagun. Formula hau, intensitatearena eta tensioarena. Eta deribatu dezagun. Venga, azkarri nahi dute. Deribatu dezagun intensitate hori azpiko ardatzarekin, tensioarekin, VCH. Eta deribatzen baduzu ikustazu kuadratikoa da eta tontakia da, Da, K bider VGS ken VTH, zeren hori dago bidertuta bider VCH, ken K bider VCH. Hori izango zen, uste dut, bai. Deribatua, funtzio horren deribatua. Kanalaren tensioa eta intensitatea relazionatzen duen tensioa. Hau, egiten badegu zero, kalkulatzeko Z tensioan, ailegatzen zaigun hori, masimo hortara, hemendik, atera behar zaigu, VCH, begira, Osea, matematikoki ikusten dugu. Kanalaren tensioa denean, hau, urgez hartzen ari garenaken gure threshold horrena, bertan izan behar dugu, kanalaren erresistentzia infinito. Eta puntu horretan kalkulatzen baldin badugu, osea, tensio horretan kalkulatzen baldin badugu, intensitate honen balioa, justo masimo horretan, hemen edo hemen, atera bazaigu intensitate hau. ID masimo horretan da K zati bi, bider VGS ken VTH ber bi. Eta balio hau, jartzen baldin badugu gure marrazkitxo hauetan, gure erdieroale egitura honetan, bagenbiltzan tensio hau igotzen, eta hau zijoan murrizten. Ikustazu da, hau zan VCH. Eta VD igoala, hau murrizten. Eta justo kalkulatu dugu, VCH-en balioa, gertatzen dena erresistentzia masimoa. Eta da justo VCH balio duenean hauxe. VGS ken VTH. Eta horrek esan nahi du, kanala estutzen denean horrelaxe, osea, kanala estutzen denean horrelaxe, justo, onutzaino elegatzen denean, hor mozten da intensitatearen pasabidea. Osea, hemen mozten da intensitatearen pasabidea, baina eske intensitateak berak dabil hori eragitzen. Intensitatea pasatzen denean. Egoera horretan, osea, intensitatea zen pasatu beharko, baina eske intensitatea dabil hori eragiten. Resistencia infinito eta intensitatea balio batekin. Justo, puntu honetan, justo, VD, igotzen degunean,
demagun, hau dela VD igotzen digunean hiru bezi gora, ailegatzen geha honutza, eta honi esaten zaio pintxof. Pintxof. Eta orain zer gertatzen da? Oraindik gehiago handitzen baldin badegu VD, lau gezi ez, zeren lehendabizikoa zen gune omikoa, bigarrena eta hauek izan da pintxof, eta hau izango zen gehiago handitzen badegu, hemen matematikoki hau gertatu beharko zen, baina fisikoki hori ez da gehiago gertatzen. Zen hau ja ez da gehiago aldatzen. Gehiago handitzen baldin badegu VD, handiago egiten badegu, hemen gertatzen dena da, hau ez dela gehiago aldatzen, eta intensitatea mantentzen zaigu balio horrekin. Fisikoki, hemen barruan, hau ez da asko gehiago aldatzen. Zertxo bait bai, hau joaten da gehiago medartzen, baina oso gutxi konparatuta aldaketa handi hauekin. Orduan, bi VGS ezberdinetan, VDS gehiago handituta, kanala ja ez da gehiago aldatzen. Hemen bai duak kanalan bedartzen, baina hemen ja finkatzen da, geratzen da geldirik, erresistentzia infinitu batekin, intensitate hori mantendu. Orduan, egoera honetan dago asetuta. Osea, pintxof ondoren dago asetuta. Bide guzti hau, nahiz eta hau hirugarren atala izan, bide guzti hau kasi da omikoa erresistentzia handitzen. Eta hementxe dago asetuta. Omikoa, gune omikoan. Ez gune, asetasun gunean. Asetasun. Bale, zuek ikasterakoan formulak haztu. Zergatik sortzen da kanala egitura honetan, egitura hau bai ikasti. Zergatik sortzen da kanala ere bai horrexea da. Hemen tensioa jarri, elektroiak askatu eta gerturatu. Eta gero, zergatik pintxof, zergatik gertatzen da pintxof, intensitatea pasatzerakoan, eragiten da kanalaren bedartasuna, ailegatu arte pintxof puntu hortara. Hemen txe, daukagunean, justu VTH. VGS, ez da VGS baizik eta bakarriko VTH eta hemen ez dira elektroiak askatzen. PDF horretan nahiko argi daukazu ez, zer ikasita nola, rollo guzti hau ez. Unikoa, bale, orden. Benetazko kurbak. Kurbat zaugarriak, egin ditzagun orain ondo, bere formarekin. MOSFET kurba ezaugarriak edo errealak, Kurba ezaugarriak. Ezaugarriak. VDS eta ID. Moztuta dagoenean, moztuta, eredua eta errealitatea de primera. Bakizue, PN juntura hori inbertsuan oso ondo funtzionatzen dutela, orden hau, moztuta. VGS, hau. Bale, orain, hasi gaitezen, VGS handitzen. VGS, VTH baino altuxo egiten. Orduan kanal txiki bat, bai, barkatu. Ez, oraindik, lau oraindik, bai. Bai, lau. Bai, orain jarri behar ditugu kurbak orain zehatzago, hemen gauza guzti hauek ikusteagatik ikusita. Ez da, lau da oraindik, bai. Osa, bestearen oso antzekoa da, Venga, orain, hasi berria UGS pixat handitzen. Orain, sartu behar digu kanal bat, medarra. Kanal bat medarra dula nahiko erresistenzia handia. Medarra denez, erresistenzia handia. Orain, malda txikia. VDS txikia denean, malda txikia.
VD txikia denean, malda txikia. Baina VD handitzen dugun bitartean, nahiz eta medarra izen, joan behar da medartzen. Joan da medartzen, malda txikitzen. Horendik gehiago. Osa, resistentzia horendik handiago egiten, malda hori txiki, infinitura hilegatu arte. Bonutzaino, VGS ken VTH. Horutzaino. Eta hortik aurrera, finkatuta, pintxof. Bale. Hau izango zen, hau. Egin dezagun orain, VGS, VTH baino handiagoa. Kanala zabalago izan behar dugu. Kanala zabalago baldin bada, resistentzia txikiagoa. Orden, VDS azten baga handitzen, resistentzia txikiagoa baldin bada, malda handiagoa. Handiagoa, baina intensitatea pasatzen den bitartean, joan behar da, medartzen, ailegatu arte, pintxof. Pintxof ailegatu arte. Eta hortik aurrera, hortxe geratzen da. Baina egin dezagun VG asko ze handiagoa. Egin dezagun kanal potolo bat, resistentzia txiki batekin. Resistentzia txiki baldin moka, VD, tensioa jartzen baldin badu, pasatu beztaio intensitatea oso erraz. Baina, hasi behar medartzen, hasi behar da. Intensitatea pasatu ala, hasi behar da medartzen, resistentzia handitzen, eta pintxofa ailegatu behar da. Hortik aurrera aztaldatu behar. Beraz, hemen, pintxof guzti hauek dira pintxof. Pintxof. Begira, hemen, VD txikitan, hemen gune omikoa, erresistentzia bezala. Hemen, asetuta, eta ikustazu, jarri ezagun laugarren gune bat, orain ulertu ditugula gauzak. Hau, ez dago, oharretan ez dago horrela, nik esaten dizet. Asetuta oso ondo, moztuta oso ondo. Gune omikoan, tentsio txikientzat ere bai oso ondo, baina, kanala medartzen dagoen bitartean, hemen, hor ez dago ez omiko ez asetuta, hor dago aldatzen ez da, kanala medartzen. Orden bakarrik, sin maz, ez dugu izeni jarri behar, beha jakin ezazula gauzak ez direla perfektuak. Eredutan bai, jarri dugu, malda eta hau, baina benetan hau da bilgertatzen. Medartzen dago, pintxo failegatu arte, hemenko tensioa, VTH elegatu arte, orden horregatik jai hemen elektroiak ez dira askatzen, estabildu, eta gune hori izango da. Orden, hau polarizatzerakoan, ondo asetzen dugu, edo ondo sartzen dugu neomikoan, baina hemen tartean gauzak ez dira horren zehatzak. Estutzen, igual jarriko digu, kanala estutzen. Hau da nire izena, ez dago liburudan. Eredua dira besteak, hau dago, sin maz. VGS bi handia, ken VTH, eta hau, VGS hiru aldiz handia, ken VTH. Hau da, baldintza ereduena eta hortxe dago. Neko, bukatuko dugu hurrengo gunean. Eta behin, beste ezaugarriak hurrengo gunean ditugu.